la señalea? Bai. No jodas, tío! Bueno, hori, gazteok, hemen gaude kontrainformazioarekin beti bezala. Eta, bueno, badakizu hori egin den iragarki, super guai, super txatxi, super hostia hori joteri buruz, ta? Bueno, gu prestatu dugu bideo bat, kontrainformazio zehatza eta beririkoa zuek ikusteko, bale? Venga, a kaskarla! ¿Se le ve a ella? No, estoy intentándolo. ¡Vaya, Torri! Bueno, hori, amaitu daia gaurko programa, eta hori izan da dena, ia bihar suerte dekogun, eta bai funtzionatzen dugun ondo, frekuentzi berdinean eta rollo berdinarekin, bale? Venga, ondo paseu.